Ia beste honek zer dio. Adar bat, beste adar bat, eta hemen beste bat. Bi osagai horiekin serien. Iru intensitatik zamer ditugu, iru adar horietan. Tensio ikuspegitik, hemen zer voltio, hau ezaguna, eta ez ezaguna hori izan behar da. Beraz, tensio bat ezaguna, eta iru intensitatik kalkulatu garritu gu. Lagu, parametro. Besterik ez dugu esaten zirkuitu honik, hasi gaitezen. Lenda biziko urratxa, nodoak izendatzea. Azpiko hau, urri jarri badut. Azpiko nodo honek, lurra dala, kabritxo guztioiek hartzen ditut, horri zan behar dugu tensio berdina, 0 voltio izan behar duela. Beste kabletxo txiki honetan, bi osagai horien artean, hemen zer izan behar dugu. Zer bat, voltio izan behar ditugu, iturri hobaldin badaukagu hemen, ba, 0 voltio baino, hori talau gehiago, hau da, hogeita lau voltio. Ezaguna. Eta geratzen zaigun azkenik onua hause. Kable txugusti hauek hartzen ditu elarik. Kable txugusti hoietan izan behar dugu tensio berdina. Ta zein da? Ezagutzen dugu emengo tensioa. Goratza zu hemen, intensitate iturriak egiten dutena dela. Finkatzen dute adarra honetan intensitatea, baina berain arteko, bere muturren arteko tensioa edo zen izan daiteke. Amper honek ez du emengo tensioa. Nodo honetan ez dakik ze tensioa dagoen, naiz da iturri hau hemen egon tensio iturri batek bai finkatzen duela, duela tensioa, hemen bezala. Baina honek finkatzen du intensitatea, baina ez tensio. Hemen tensio ez ezaguna izan behar dugu. Orduan, ekuazio bat espero behar dugu hemen. Goazen orain marraztea intensitateak hemen ikusten duzuen iru adarra guetan. Iturri horrela dugunez, jarri behar duk intensitatea hau goraka. Vale, pensatu behar dut, ez du eh? Pensatu behar dut intensitatea hemen behar duela, honek horrela esesartu behar du, Eta, hemen elkartu behar dira horrela, horrela xe gehiagisteko. Hau, I, B, Eta hemen, zer, adar honetan jarri beharko genuke, iru, ba ez, zer ez dugu izendatu behar intensitatea, badak idealako zenbat balio duen. Adar honetago intensitatea, ba amper bat, ez tokat ez da marrastu beharrik. Bale, baitut iru tiru intensitateak, marrastuta, hauz, marrastu behar badak idealako, hemen gertatzen zaigun bezala tensioarekin. Urrengo urratsak kirtxo egitea kirtxo. Bide gurutzetan, azpikoari kasurik ez, eta hemen daukagun bide gurutze bakarra berez, hemen gogoiko hau daukago. Hemen sartzen da, sartzen direnak, berdintzen dute irtetzen direnak, eta sartzen da, hau, eta hau, biek sartzen dira, Orduen sartzen da, bi bat, eta sartzen dara bai, iru, jarri behar baina dela, amper bat. Berdin, irtetzen direnak, nora bidea hauekin, i bi ateratzen da. Listo, beste bidire gurutzerik ez dago. Ekuazio bateko sistema. Hom, egin behar dietorain intesitate hori di, i bat, dala hau, hemen aztu zait, intensitateak marrasterakoan, urratxorretan jartzea, erresistenzietan tensioaren norabidea. Horrela sartuta, plus-minus. Eta hemen, hemen izartzen bada, plus-minus horrela. Oso garrantzitsu hau, urren urratsak urrengu urratxan, akatzik ez egiteko. Ibat, dala hau, Erresistenzia honetan, adar honetan, honekin bide honekin, omlegea, erresistenzia honetan izan behar da. Plus muturreko ken minus muturreko tensioak plus muturreko tensioa, hogeita lau. Hogeita lau, ken beste muturreko tensioa, dala hau, dala guzti hau, ubea. Zati erresistenzia izan behar da, i bat. Erresistenzia zei hau. Gehi bat, amper bat, berdin, i bi. I da hau, hon aplikatzen badegu, hemen izan behar dugu, muturontako tensioa dala ubea, ken minus muturraren tensioa dela lurra, 0 zero, zati erresistenziaren balioa, amabi. Listo, ez ezagun bakarra, ekuazio bakarra. Beraz, atera ezagun VA hemendik, gure sistema, ekuazio bakar batekin, ja bide erra ma behar dut. Hama bide bi, beraz izan behar dut. Horroita sortzi, ken bi VA, gehi ama bi, zeren bide ama nabile egiten, berdin, ama bi zati amabie bat, VA, ken zer, ux, ahori. Orduen izan behar dugu, VA, Onutza pasatzen bada positiua, iru UBA izan behar ditugu, eta hemen geratzen baldin bada hauek, hamabi gehi berrogeita sortzi, iruro Ubea bakantzen badut, izan behar da, iruro zati iru, berdin, hogei voltio. Adar honetan, ui adar honetan, nodo honetan izan behar ditut, hogei voltio. Gauza zailena egin dugu. Kirchhoff, on, eta ekoazioa ebatzita, ubea atera dugu. Orain, param, zirkuitoan, gehiatzen diren besteeneko parametroak, tensioak badakigu, zero, gita lau, hogei, intensitatea geratzen zizkigu, adarrontakoa, amper bat, eta geratzen zizkigu, i bat, eta i bi. Eta nola kalkulatu, jo, bar. Ba hemen, atera dituzue, i baten formula, om legea aplikatu eta resistenzia ontara, eta i birena hemen. Beraz, jartzen badut. I, i bat, esan dugu, tala. Ogeita lau, ken ubea, dela hogei, ogeita lau, ken hogei, zati, sei. Hau da, lau, seiren, berdin, bi, Seiren, amper. Positivo. Beraz, ibat, ibatek nora bide hori dauka. Balio honek. Eta ibi, izan behar da, ubea, zatea mabi. Ibi, izan behar da, ubea, dela hogei, zati, amabi. da hori, izan behar zati lau, izan behar dugu, bost, iruren, amper. Hore, kalkulatuta. Zirkuito honen, parametro guztiak bitu. Intensitate hauek, Hore, positiba, beraz, nora bidea honekin joan behar da. Ez zuen asolako, hasieran jarritako nora bideak. Baina kasunetan, nora bide hauek jarritzen dute intensitateak? Hor, lasi da intensitatea hau, hau ere bai, eta hemen elkartzen dira errebi errestenziatik jeisteko hemen hogei voltio izateko. Ondo da,